Urrengo olerkia, Musde Tiraz izenekoa, berarekin gaizki portatu zen apaizari jarritakoa da. Olerki satirikoa da, haserreak indartua. Kontuan izaten badugu Etxaunek plazarik plaza, eskale moduan kantatzen zituela bere olerkiak, ez zaigu harrigarria irudituko garaiko haundimandiek zioten gorrotoa. Entzun Musde Tiraz. Kasu honetan, sei lerroko ahapaldiak dira, eta besteetan legez, lehendabiziko ahapaldian Etxaunek zergatik eta nori jarri dizkion bertsoak esaten digu. Musde Tiraz, zuk enauzu nahi izan konfesatu. Zeren dudan barkoseko apaizei bertsoak kantatu. Haiez oldartu zarelako, orain zuk izango dituzu. Eskiulako Musde Tiraz, kexak entzun ditut zutaz. Beti zabiltzala eskatzen, errenta duzula eskaz. Mila Luisez ezin duzula, urtea zure burua az. Sei hilabete dituzu egin eskiuara zarela jin. Geroztik sei barrika arno edan dituzu barregarri. Beste sei izan bazenitu, berdin edango zenituen. Omizen egon zinen Mila Luiseko soldatari, baina eskiulan behar duzu Samaria azten hasi. Beste Mila Luis herriari behar diozu aterasi. Eskiulatarrek dute uste Musde Tiraz dela handi. Asetzeko behar duela Mila Luiseko gehigarri hori, zeren sabel zahagia adinak egiten du hazi. Musde Tirazen jainkoa egiatan da zabal lapikoa. Arekin ama Virgina oilo salda da sanoa, eta horien denen gainean arno eta likore gozoa. Musde Tiraz behar duzu bikario gazte bat eskatu. Ari lana eragin eta zerorrek ongi pasatu. Zeren lan egitea plan eskasa duzu.